2.0 proiektuak gela barruan lan egiteko ohituretan aldaketa nabarmenak ekarrarazi dizkigu. Ezin da irakatsi saioaren une guztietan orain dela gutxi arte egiten genuen bezala. Gaur egun, kontzeptu itxien horma sendoaren aurrean, portatilak eta arbela digitala interaktiboari esker ezagupena eta komunikaziorako leihoa ireki baita. Irakaslegoa ikastetxeko zuzendariekin eta hezkuntza erakundeekin batera aldaketa horren gakoa gara eta ikasleen nahiak bultzatuta guri dagozkigu gure prestakuntzan aurrera pausuak ematea. Hasi ikasteko eta ez ikasi hasteko leloak laburbiltzen ditu ikaslegoaren jarrera eta ibilbidea datozen urteotan. Beste aldetik, horretarako baliabideak egon arren, pentsaezina da irakasleak material sortzaileak bat-batean izatea, inoiz ez ditutelako horretarako prestatu. Hala ere, pausuak eman behar dira web 2.0 inguruko erramintak eta zerbitzuak ezagutzeko eta internetek eskaintzen dituen aukerak, liburutegi, inprenta eta komunikazio bidea bezala. Ikasleen bizitzarako hain garrantzitsua den sarearen erabilpen zuzena eta hezigarria lortzeko modu bakarra da eta. Era berean, 3.com bezalako hezkuntza atariak, Google bezalako bilatzaileak eta Delicious bezalako giza markadoreek eskaintzen dituzten materialak ezagutu, etiketatu, partekatu eta gela barruan nola bideratu aldiren modu egoki batez ezagutu beharko ditugu irakasleok. Aldaketa metodologiko honi egokitzeko tarte bat beharko da. Bitartean, argitaletxeak eta erakundeak diseinatzen ari diren unitate didaktiko eta liburu elektronikoak lagungarri izan litezke, eskaintzen dizkiguten baliabideak eta prozedurak eskola 2.0 egitasmoaren filosofiarekin bat badatoz. Era berean, ezin da ahaztu benetako protagonistak ikasle eta irakasleak direla. Ikasleei 21. mendeak eskatzen duen alfabetizazio ziurtatzeko gaurko gizarte aldakorra korapilatsua eta anitzean. Irakasleei dagokienez, argi geratu behar dena zera da. Ezerk, ez liburuk, ez arbela digitalarik ezin du inoiz ordezkatu irakaslearen zeregina helburu orokorrak lortzekotan. Hori dela eta, Etxebarriko San Antonio eskolako Carmen Vega andereñoak eta ikasleek gela barruan lan egiteko aholko praktiko batzuk jasotzen ditugu bideo honetan. Guztiok beti gauden gu euskaldun, zazpi euskal herriek bat egin dezagun. Guztiok beti gauden gu euskaldun. Arduradunek arbela digitala piztu behar dute. Arbela digitala ez da jostailu bat, interneten bidez ikasteko da. Eskola 2.0 programa barruan dagoen arbelaren softwarea notebook da. Arbela digitalaren pantalla igo eta jaitsi ahal da. Arbela aurkitzeko eskugarbiak izan behar ditugu. Arbelarekin ariketa interaktiboak sortzea oso erreza da. Ezin da inprimatu andereñoaren baimenik gabe. Badakizu, bikasle batera ezin dute arbela digitala ukitu. Arbela digitala ez badu erabiltzen ezin dago piztuta. Ez da beharrezkoa gogor eman ikasterakoan. Wise men once said that life's journey's made without us. Ezin gara joan guztiak batera ordenagailuak ustera edo ateratzera. Andereñoak esan arte ez piztu ordenagailuak. Portatilak ez ipini gauza baten gainean eta arratoia eta kaskuak eskura izan behar dituzu. Soinuak, kantak, podcastak entzuteko kaskoak ipini behar dira. Binak entzuteko lapurrak erabili ahal dira.
Bukatzean ordenagailuak armairuan eraman eta entxufatuta utzi behar dugu. Web 2.0 inguruan dauden doako programak ezagutu eta probatu nahi ditugu. Klasiko tarteak ondo neurtuta egon behar dira. Beharrezkoak ez direnean ez dugu piztuko ordenadoreak. Lagunek eta familiakoek gure lanak ikusi dituzte interneten bidez. Prozedurak edukiak bezain hezigarriak dira. Informazioa nondik atera dugun beti idatzi behar da. Ezin da lan guztia burutu internetetik moztu eta itxaisi egiten. Plataforma, blog, wikia, site, erabili behar da ikasleen lanak eskura izateko. Ikasleen aurkezpenak edo zuzenketak arinago egiten dira holan. We take the chances only to end up welfless. Legacy of love. Wise men once said that life's journey